gogorra. Pare bat aldiz jauzi naiz. Ez naz esperto bat, ez nau forman, da ez ezebez, baina asko disfruta dut. Bai, tope. Uste nena baino gorra izan da. Uste dut gehiena gerori garela. Gaur busti gozeon da, gurpiak asko jute zian. Aurreneko tramon ja nobata da harrapatu ez da. Politxe, jendea eta animatua. Primeran, antolakuntza oso ona. Oso politxa, giro politxa, da tramo oso politxa ziren da. Return to the Mac, get on what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy yet. Glad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Domeka goizeko 9:30 Arrasateko Arruena parkean eta zailtasuna handiak izan arren, horra Arrasateko enduro lasterketako bigarren edizioko irteera puntua. Iazko irabazlea Markel Uriarte lehenengo postuan, bera abiatu zen lehenengo kamioi horretatik, hortik abiatu ziren lasterketan egon ziren 126 raiderrak eta egin beharrekoan lehenengo urte txiki inguruetara igotzea. Hor egon baitziren lehenengo bi tramuak. Iaz, lasterketa osoa Anporretan egin zuten. Anporreta inguruan izan ziren 4 tramuak. Aurten berriz lehenengo biak, bater entrenatu gabekoak, urte txiki inguruan egin zituzten eta ondorengo biak, horiek publikoak ziren, Anporreta inguruan egin zituzten. 3. eta 4. tramo kronometratu horiek, gura beste entrenatu izan zituzten raiderrek, bai zapatuan bertan, baita astebarroan ere lagun asko ibili da Anporreta inguruan bi tramu horiek entrenatzen, baina diogun moduan lehenengo biak irudioetan dituzuen hau eta urrengoa, TC bat eta TC bi edo tramo kronometratu bata eta bia, sekretupean gorde zituzten antolatzaileek, eta egia da lasterketa asko aldatu zela goizeko lehenengo ordutik, eguerdi parter arte. Urtze txiki ingurua ziku zegoen ikusten dozuen moduan, kubiertak ez ziren labantzen ondo eusten zioten zoruari, goizaren bigarren zatian Anporreta inguruan berriz, lokatz asko etzen pilatu baina zorua oso labainkor zegoen eta nahikoa lan bizikleta gainean tramu horiek behar den moduan jeisten. Ez bakarrik behar den moduan, helburua azkar jeistea zelako kronoaren kontrako, erlojuaren kontrako lana delako, eta ia guztiak lurretik ibili ziren lehenago edo geroago. Ikuslei dagokienez ere aipagarria, lehenengo edizioan jende asko batu zen Anporretan raiderrak pilotuak animatzeko eta aurten ez da gutxiagorako izan. Jende asko lasterketa bertatik bertara jarraitzen. Zailkapenei dagokienez, azkar batean errepasatuko dugu, Beñat Seminario Nafarra izan da aurten azkarrena, Markel Uriarte Aretxabaletarra asko irabazlea bigarren zailkatu da eta 3. izan da Borja Zaneilla. Emakumezkotan, Onintza Muruaga eta Mirian Serra igo ziren podiumera, eurak izan ziren bizikleta gainean lehiatu ziren emakumezko 2 ordezkari bakarrak, eta gainontzeko kategoriatan, Master 30 kategorian Gaizka Juaristi izan zen onena, Master 40 kategorian Eneko Altube, Master 50 kategorian Manel Ortega, eta 23 urte zazpikoetan beste debagoiendar bat oso maila ona erakutsi zuena, adiran Juradok Aretxabaletarrak irabazi zuen 23 urte zazpikoen kategorian. Joan gaitezen baina tramu bakoitza behar den moduan aztertzera. Lehenengo tramuak urtze txiki inguruan egindakoa, aurten Musakolako mendi bizikleta martxan sartu dute jaitsierako zatietako bat, eta ondoren lan handiagoa egin dute antolatzaileek. Bada hor, Isaac Hilariok egin zuen demorarik onena, 4 minutu eta 37 segundu behar izan zituen lehenengo zati hori egiteko. Beñat Seminario lasterketa irabazi zuen gizonak bigarren denbora onena egin zuen, Isaac Hilariok baino 2 segundu gehiago, eta 10 segundura helmugratu zen Markel Uriarte 3. postuan. Aretxabaletakoak zailtasun handiak izan zituen lasterketa behar den moduan amaitzeko 3. tramuan zulatua izan zuelako gurpilean, kubierta zabaldu egin zitzaion eta zinta islantea jarrita aurrera egitea erabaki zuen Aretxabaletarrak. Nahikoa lan amaitzeko eta hala ere podiumera igual izan zen. Txirrindulariek bat tramutik 2 tramu kronometratura bidean, kurtzetxik inguruak alde batera utzi eta zazpibidetik Bakue ingurura egin zuten,
Eta hor hasi zen Beñat seminario goizeko erakustaldia emuten. 4 minutu eta 15 segunduan geratu zuen lasterketa irabazi zuen gizonak erlojua. Bigarren tramo horretan horrenbestez Beñat seminario azkarrena, Isaac Hilario bigarren segundu batera, 4 segundutara Borja Marron, laugarren Adiran Jurado, ordurako Aretxabaletarra ere aurrera etorrita eta atzetik aurrerako bide horretan Adiranek laugarren denbora honen egin zuen diogun moduan bigarren tramu horretan. 5garren Borja Kanela, 6garren Iñaki Carro, 7garren Markel Uriarte, atzera pausoa emanda 8 segundu egin zituen, lehenengoak baino 8 segundu gehiago Atxabaltarrak, 9garren Andoni Agirre eta 10garren Juanjo Esnaola bigarren tramu horretan. Eta ikusten dozuen moduan, zorua geroago eta bustiago, eta geroago eta zailago, abiadura hondian tramu horiek gainditzea. 3garren tramo horretan ordurako Raiderra kanporreta inguruan zebiltzan, eta bertan Juanjo Esnaolak egin zuen denborarik onena 6 minutu eta 29 segunduan geratu zuen erlojua, hori izan zen 3garren tramua izan zen goizeko luzenetakoa, 2garren Andoni Agirre, 3garren Mikel Otxoa eta aurrealdeko postu horietan bat eta 2 tramuetan aurrean ibili ez ziren edo horren aurrean ibili ez ziren gizonak azaldu ziren. Eta ordura arteko favoritoek gehienek arazoak izan zituzten eta sailkapenean atzera pausua egin zuten. Diogun moduan 5garren Gaizka Juaristi, 6garren Jose Maria Guerra, 7garren Adiran Jurado, 8garren Borja Marron, 9garren Roberto Rodríguez eta 10garren Aritz Ibabe. Horiek 3garren tramuan aurrealdean ibili ziren gizonak eta aipatzekoa. Lasterketako garaipenerako favoritoetako batek, Markel Uriartek 20garren denbora honena egin zuela, lehenengoak baino 40 segundu gehiago izan ere lehenera aipatu dugu 3garren tramuan izan zuela Uriartek arazo mekaniko hori atzeko gurpilaren zulatu hori. Eta inguruko lagun asko ikusten ditugu, debagoineko asko ikusten ditugu aurrealdeko postuetan eta borroka oso estuan esaterako 14garren denbora honen egin zuen Unai Urbinak 7 minutu eta 5 segundu behar izan zituen eta denbora berdin egin zuen Pablo Villalbak, Julen Aspek eta Zigor Urainek. Eta ondoren dator Beñat seminario lasterketa irabazi zuen gizona, 7 minutu eta 7 segunduko denbora eginda. Ark ere arazoak izan zituen horrenbestez 3garren tramu horretan, ze garrantzitsua den tramu guztietan erregularra izatea, arazo barik goiza egitea, izan ere tramu azkar bat egiteak ez du balio ezertarako ez, urrengo tramuetan denbora galtzen baldin bada. Eta honezkero ikusten da zuen moduan anporretan, lokatza hundirik ez, baina lurra oso labankor, eta hor pilotu askok, raider askok, arazo handiak izan zituzten, ikusle asko, eurak animatzen eta azken tramu horretan eman zuen onena Aretxabaletakoak, iazko irabazleak, berak irabazi zuen 4garren tramu hori, ero berak egin zuen, Aretxabaletakoak egin zuen demorarik onena 4garren tramu horretan, Markel Uriarteren gainean ari gara berbetan, 5 minutu eta 20 segunduan geratu zuen Uriartek, Orbea Factory Team taldeko lagunak erlojua, eta horri esker egin zuen sailkapenean gora nabarmen gainera goizean, baina erregularrena izan zena naiz eta 3garren tramuan arazoak izan zituen, Beñat seminario izan zen. 14 segundu gehiago behar izan zituen, Uriartek baino 14 segundu gehiago 4garren eta azken tramu horretan, eta nahikoa zen hori sailkapeneko aurreko postuetara salto egiteko, izan ere, diogun moduan, Nafarra erregularra izan zen goiz osoan zehar eta 5 minutu eta 34 segunduko denbora horrekin eskuan zeukan txapela. Adiran Juradok ere sekulako tramu ona egin zuen 4garrenean, azkenekoan Aretxabaletakoak 5 minutu eta 40 segunduko denbora egin zuen, 20 segundu atera zizkion Uriartek azken tramu horretan, baina 3garren posturaino egin zuen salto hor. 4garren tramu horretan Adiran Juradok, 4garren izan zen Isaac Hilario, 5garren Juanjo Esnaola eta 4garren tramu horretarako aldea handia raider askoren artean, 6garren Gaizka Juaristi, 7garren Julen Aspe Aramaioarra, 8garren Borja Kanella, 9garren Eneko Ormaetxea eta 10garren Eneko Altube. Ikusten ari zareten moduan, raider asko, pilotu asko, zona tekniko hortan zailtasun handiekin, telebistaz erraz ikusten da, baina gero bertan egon egin behar da, jeitsi egin behar dira malda horiek bizikleta gainean eta batez ere lurra horren labankor, zorua horren irristakor egonda. Anporretako 4garren tramuko irudiak ikusten ari zarete, lasterketa amaitzeko azken metroetan pilotuak
hor batu ziren ikusle asko, eta hor izan zituzten zailtasun handienak pilotuek berez tramu teknikoa da hori ere, eta ikusten duzuen moduan, zorua oso labainkor. Take both of our souls and intertwine when it comes to you. I'll be blind. Watch me speak from my heart when it comes to you. Zela pandakarreria? Oso ondo. Ba, erorketa batzuk egin ditugu, baina, bueno, nahiko gustora. Errekorri oso polita eta gustora. Eta giro oso ona, hemen ikustetzak ezin bezala. Gogorra, zaila, zela ikusi duzu lasterketa? Gogorra. Zaila ez hainbeste, baina euriarekin zaildu egin da zirkuitua eta, bueno, azkenean erorketa asko eta... Ondo, junda. Pare bat aldiz jauzi naiz, 3. tramuan, baina bestela ondo. Lehenengo alditza esan gainera etortzen ginena, eta ondo. Eta, bueno, hausen rekorriduan ziren 2 tramo zira sekretuak, zela moldatu zare bertan? Gisa esan da bastante ondo. Lehenengoa gustora jaitxio eta bigarrena bebai. Kantzauta, zezinuan ez hautzen, baina bestela ondo. Oso ondo. Ez naz, bizikita oso salia, baina, bueno, gaurkuarren, jake arrasateko proba badan, holako guztu emuten da, holakotan etortia, eta, bueno, anima binaz. Zela ze iruditu batzu zirkuitua eta rekorridua? Oso politxa. Ni ez naz esperto bat ez nau forman, da ez ezebez, baina asko disfruta dut. Lurrera befanga ere, baina, bueno, bukatu dudana, asko disfruta dut. Hausen tramo batzuk sekretua zienak, ze iruditu gatzurro tramuok? Oso politxak, antolatzaileei zorionak. Ondo, hasierako lehenengo tramuak pixkat hautzasko zauen, oso suelto zauen, baina bueno, ondo. Eta gero azkenengoko biziak, batez be azkena, oso labankor zegoen, lokatzasko, baina bueno, ondo joan da, gustora. Eroriko asko, gutxi? Bueno, bakarra uki da zorionez, pixka da seguratzea joan nahi, eta bueno, pixka erritmo honia, baina seguratzea nire erritmoa, baina seguratzea, eta ondo, gustora, oso gustora. Bueno, rekorridua nahiko gogorra, baina disfrutatzekoa. Ondo, bai, azkenengo bajada ja nahiko delikatua, baina primeran, bai. Eta eroriko asko, gutxi lan? Baten bat, bai. Baina, bueno, arazorik gabe eta sano gaude, osake, primeran. Bai, gozatu dut, baina eukitut erorketa batzuk, eta... Latzak, ero eramangarriak? Bueno, ez dut min hartu. Bueno, ez da gutxi, Hemen entrevista asko nitxugu eta denek esan da erorikon bat, 2 iruki itxuz dela, normala, holako lokotzak inda gura litxakin ez? Bai, osa, normala, dena lokaztua ze onda. Atzo asko ze lehorra ze onda, asko ze hobeto entrenatzen, baina gaur guzti ze onda, gurpiak asko jote zian. Gaur gogorra, eurixak hor tope ino, eta azkenengo 2 tramuak ja oso guztitxa, lokatza tope, eta baina ondo, disfrutatu dugu.
Eta erorikuak eta bai? Bai, onazia lurretik ja. Ikuste gatzu, bai. Buelta batzuk emon ditut, bai. Politxe, jendea eta animatua eta pistak eta politxe, bai. Gorra, zaila, zela ikusi oso? Bajadak nahiko fizikok, subidak hobeto, igual. Zer modu zegoit? Ondo, lanpetuta. Lanpetuta ikuste ditxugu, hemen, ez? Bai. Bueno, hotzik ez duzu pasako bintzet, ez? Hoi, seguro. Busti bai, baina hotza da bape. Tolosatik. Bai. Zela ikusi oso gorkuan hemengo lasterketia? Primeran, antolakuntza oso ona eta primeran pasa deu. Asteazkenen egon du ginen pixkat entrenatzen lehorran zeola eta bustin askoz gehiago gozatu deu, egia esan. Asko alatzen ez da, lehorretik bustira ez da bardine, eh? Pilo bat, baino hobeto zeon bustie. Bustie lehorra, baino lehorren zeon hautxe gehiegi eta bain bustin asko gozatu deu. Gorkua entzai emakume asko izan, baina bentze emakume presentzia egon da, ez da? Bai, oraingotan bi egon gara, aurreko edizioan etzan bat ere egon, así que pixkanaka bagoaz animatzen eta bagoaz. Horia bidea, ez? Bentze gaztik igaz ez, orten bai, eta igarra urtean gehiago gazen, ez? Bai, gero eta gehiago animatzen gara, oraindik gutxi gara, Baina, nabaritzen da, gero eta gehiago. Eta, nitza, zela ikusi zu gorkuan rekorridua, guztu jatzu? Bai, zirkuitoa itzela, zirkuitoa oso polita, lehen 3 tramoak oso ondo, gainera zeuden ziku, nentorren beldurragaz, lokatza asko gongo zan, baina ez egoan ziku eta oso ondo. Azkena delikatua, lokatza asko eta ja nekia baitia gorputzean, baina ondo, bukatu dugu eta ondo. Nahiko ondo, bildurren egin pixkat azkeneko tramon lokatza bastante ongo zan, gaina kubiertak ez ditut egarriola lokatzetzako, baina nahiko ondo, tramoa nahiko ondo zeon, espero baino bego eta, ondo. Oso politxa, giro politxa, da tramo oso politxa ziren, da ondo pasadu. Guztira 4 tramo zian, zein gozatu duzu gehien eta zein igual sufriruen? Gehien gustatu, azkenekoa 4. Da... 3. iruen naiz, da orduan okerrenan etzako 3. De muy lejos de Asturias, ¿qué tal has visto la prueba de hoy? Es la primera vez que vengo aquí al enduro de Arrasate. Lehenengo aldia da Arrasateko enduro txapelketara natorrela. Eta oso ondo ibili naiz, gainera euria egin du, hori da Asturiarron espezialidadea eta edertu ibili gara. Datorren urtean ez dut kalerik egingo. Antolatzen duten bakoitzean hemen izango gara. Para repetir siempre que se haga, siempre. Hecho con Markel Uriarte, gaurkoan bigarren, Markel, zen moduz fanda lasterketia? Lasterketia egizezan generalian bastante ondo. Eukido fallo bat 3. tramo hasieran, hasi bezen pronto pintxazo bat aukidot. Fallo, arazo, oboetu igual esan da, ez? Azkenean arazo mekaniko bat izen da, jantazo bat emuntzat arri batekin, eta tokatu 3. tramoa goitxi bera jantan geiztia, eta denbora morro bat galdutu, ez da 50 segundu, minutu bat inguru, eta pur bat hori morratuta, gero hori 8 segundutara gelditu, eta jakinda aurretik kaldutako denbora guztia, baina Alako ez beharrak ezin dio aurrikusi, patuan gertatzen di, baina, importantia baitza ez, azkar soluzionatze hori, ez? Uste dut indizulako apainotxo bat, zeluakin eta lortu oso bentzek arria bukatzia eta bigarren postu bat. Hori da, olakoetan nahiko bizko arrebiarri bizaten da, ez da gutxen besta denbora larrei igotzeko, eta ingo honetan, nahiko neumatikoa guztiz, rejatuta, goitxi bera jantan geiztiarena, eta orduan, kamara sartu ostean, zinta islantiarekin arrebiarri zentza zulotan, bestelan huevos ondizak ateratzen jakolako neumatikoai. Hori da bai, argi naukon hori, bertan beraz nagoela utzi behar karreria. Lehenengoa, zeia ikusi, lehenengo kamara sartu ostian errebentatu binja, zulotik atera da kamara eta tiro bajo dau. Beste kamara bat utzi duztie, kamara sartu, zinta islantiarekin lotu, eta gero korrika gorutza berriro denbora zizteko. Arazo mekanikoak alde batera utzitzea, zela ikusi duzu proba, 4 tramua, guztu jatzu? Bai, oso politxa, egiz izan kreston lan hartu daue, tramuak izen die pasada bat, Laura lehenengoko bisak sekretuak zienak eta gero ondorengo bisak, eta desiatzen datorren urtia heltzeko eta errepikatzeko hemen. Nire albuan daukot, baina seminario gaurko irabazlia, baina zoriona lehenengo eta behin. Mila esker. Zela banda gaurko karreria, konto apurtxo bat? Lehenengo partean zen biztan eta pixket galdua eta hori, baina azkenean dena ongi atera da. Laugarrenean nahiko azkar joan naiz eta azkenin hori, lehenengoa eta... Postik, emaitzakin? Bai, emaitzakin eta postik, postik. Horra bada, Beñat seminario Nafarroatik etorritako raiderra, sailkapenean lehenengo postuan, elite mailan lehenengoa eta horra adiran jurado 23 urte zazpikoen podium. Horretan, Atxabaltarra lehenengo postuan. Gainontzeko kategoriatan Master 30 kategorian Gaizka Juaristi izan zen onena, Master 40 kategorian Eneko Altube, Master 50 kategorian Manel Ortega
eta emakumezkotan Onintza Muruagak irabazi zuen. Lasterketa horra emakumezkotan lasterketan izan ziren bi ordezkariak, Onintza Muruaga eta Miriam Serra, eta entzun ditzagun antolatzaileen adierazpenak, 3. ediziorik egongo ote da. Gaurkoa ondiko ez da guztiz amaitxu, baina bueno, ez dakit, urrengo urtean berriro itxeko zauzi, ero zer? Ba, ni uste baiet, motibauta gaz, gero a ber, pasetan da, baina motibauta gaz, osea, principios bai.